Nik uste nire estiloa, Ingezu Beldia markaren estiloa berez dela nahiko erromantikoa, oso femeninoa eta elegantea. Moda da espresatzeko modu bat. Bertan zuk zure kreatibitatea aldezu espresatu edo librea naiz eta nahi deten aitet. Nire pasioa modagatik hasi zen txiki-txikian nintzenen. Txiki-txikitan nire amak betidan josiu etxeako, ez du ezerrin kaleako edo beak nahizulako itezigun guri arropa eta nik beti nahi nun nire panpinai arropai nahi nien. Eta horretaz gain baita txiki-txikitatik marraztu indet, beti nik uste nirekin jaio zala pasioa. Lan egiteko garaian hasieran inspirazio iturri bat bilatzet. Eta nahi gabe beti natura dago tarte hortan. Beti, ez dakitze gehien inspiratzea itena ikustean ez, natura da. Gero beste elementun arten. Inspirazio iturri hori behin hartuta, hori eramatet nire diseinuta. Hasten naiz, imaginatu, lore baten petalo batzuk marrazten da horrek, esaten, igual hau manga baten oso ondo geratuko litzeke. Orduan, hor diseinatzen hasten naiz. Behin kolekzioa edo pieza diseinatuta, patroiak iten hasi behar dut. Patroiak indako tela mozte deu, eta gero josi. Azkenen nik uste egite deula lana arropa nahiko basikokin, eta gero tendentzin dauden ukitu batzuk sartu izkiegula. Eta gero beti ez da, baino askotan sartu diteu ondolorek edo lazok. Asko, nik uste kolore batek asko esateula diseinu baten. Azkenen da pertsona baten ADN-a bezala ez. Ez kolorea diseinua o nola jaztezean. Orduan, diseinu baten koloreak, adibidez, beltza izan edo arroxa izan ez da berdina. Pertsona baten izaeran arabera, kolore bat edo beste aukeratuko. Orduan, nik uste gure ADN hoi koloretan jokatze dula.